Aixo, ez nago gaur santu, Tira, ongi etorri, beste egun batez, ikusgelara. Gaur zuekin, izurri beltza. Agian ez duzu gogoratuko, baina duela urte gutxi batzuk oso gauza martzianoa gertatu zen Lurra planetan. Hilabeteak pasa genituen etxetik atera gabe eta leihora ateratzen ginen txalo egitera ordu zehatz batzuetan. Arrazoia, Wuhan izeneko hiri txinatar batean azaleratu eta mundura zabaldu zen gaixotasun bat izan zen. COVID-19 zuen izena. Hilabete gutxian, munduan zabaldu zen gaixotasuna eta orotara gutxienez 18 milioi pertsona akabatu zituen kupidarik gabe. Zinezta dirudi, ezta? Erdipurdiko nobelista batek idatzitako amets gaizto bat. Baina ez, benetan gertatu zen. Eta gehiagotan gertatu dira halako izurriteak munduan. Gaur hemen sekula izan den hilkorrana zarituko gara. Izurri beltzak 80 eta 200 milioi pertsona artean akabatu zituen, Europako biztanleriaren 30% eta 60% artean. Esan liteke izurri beltzaren zabalkundea ekaitz perfektu batek eragin zuela. 14. mende hasiera nahiko garai lasaia izan zitekeela esan daiteke. Hori posible bada gizateriaren historian. Itxaron, Erdi Aroa azaldu behar dugu. Ireki, parentesiak. Erdi Aroan, 3 estamentutan banatzen zen jendartea, noblezia, kleroa eta herrixea. Nekazaritzan oinarritutako gizarte bat zen. Nekazariek lurrak lantzen zituzten eta errege, noble eta kleroak nekazariek ekoiztutakoaren 10 jasotzen zuten. Erdi Aroak 3 aro ditu. Goi Erdi Aroa, 6 eta 11. mendeen artean, tarteko Erdi Aroa, 11 eta 13. mendeen artean, eta behe Erdi Aroa, 14 eta 15. mendeen artean. Hala, itxi parentesiak. Erdi Aroaren amaiera gerturatzen ari zen, eta oraindik ez bazekiten ere Amerikaren aurkikuntzak mundua aldatuko zuen mende eta erdi aurrerago. Alde batetik, migrazio mugimendu handiak eta eraso zein arpilatzeak urritzen hasi ziren. Bestetik, Mongoliar inperioa desegiten ari zen pixkanaka. Amaitzeko, gurutzadak ere bere azken gainbehera bizitzen ari zidan. Hala ere, ezin esan erabat garai lasaia izan zenik. 14. mende erdialdean hasi baitziren 100 urteetako gerra edo batzuk glaziazio txiki bezala deitu duten garaia. Negu luze eta hotzak eta ondorioz uzta txarrak. Gaixotzeko garai ona, bai horixe. Demografiari dagokionean, oparotasun urteak izan ziren. Lasaitasun hura teknologikoki aurrera egiteko baliatu zuten eta garapen honek nekazaritzari egindako ekarpena handia izan zen. Urte gutxitan, Europako biztanleria 80 milioi pertsona arte igo zen. Hala ere, eta historian behin eta berriz gertatu den moduan, oparotasun garai horrek tope batekin talka egin zuen. Biztanleria hainbeste igo zen aurrerapen berriekin ere guztiontzat janaria ekoizteko modurik ez zegoela. Hori gutxi balitz, glaziazio txikiak ere ez zuen lagundu, eta gosetea etorri zen. Ondorioz, Europarren osasuna ahuldu zuen malnutrizioa. Ekonomiari dagokionean aldiz, merkataritzak garapen handia izan zuen, eta Zaren bideak, bai, Zetak, taldea bezala, E-O-A, sin más. Zaren bideak Asia eta Europaren arteko lotura naturalizatu zuen. Merkantzien garraioa errazagoa zen eta itsasontzi zein pertsonen joan etorria maiztasun handikoa zen. Horrek aberastasun handia sortu zuen Europan. Edozein iriskatan eraiki zituzten katedral gotikoak dira aberastasunaren adibide bikaina. Nola da posible bestela Metzek edo Burgosek horrelako katedralak izatea? Gauzak horrela, osasunez ahul zebilen biztanleria bat genuen alde batetik, eta Asia eta Europa arteko autobide inauguratu berri bat bestetik. Bakterioa ja, atxolorra prestatzen. Bakterioak garraiolari bat besterik ez zuen behar. Oraingo honetan, arratoiak eta horien odola zerikatzen ziren arkakusoak izan ziren pandemia zabaldu zutenak. Eta oraingoan munduari bira Wuhanetik hasi beharrean, gaur egungo Kirgizistanen dauden Tian Shan mendietatik hasi zuen izurriak. Jarraitu aurretik, agian egokia izan daiteke pandemia bat zer den azaltzea. Wikipediaren arabera, hauxe da definizioa. Herrialde eta kontinente askotara hedatzen den gaixotasuna da. Muga asko gainditzen ditu, espero diren kasuen kopurua gainditzen du, eta denboran zehar irauten du. Gainera, herri edo eskualde bateko ia pertsona guztiei erasotzen dira. Izurri beltza iritsi arte gaixotasunak oro har lokalagoak ziren. Ez ahulagoak zirelako, baizik eta komunitateak isolatuago zeudelako.
Merkataritzaren garapenak ekarri zuen hein handi batean komunitate horien arteko lotura, eta horien arteko komunikazio eta harremanetarako bideak zabaldu ziren. Merkataritza zein elkar ezagutzarako ez ezik, bide horien zabalkundeak gaixotasunei ere errazago zabaltzeko aukera eskaini zien. Eta bueno, itzuli gaitezen ja gaira, barkatu. Garaiko egoera eta gaixotasunak elkarrentzako diseinatuak ziruditen, eta emaitzak kutsadura oso azkar eta hilkor bat izan zen. Izurri beltzaren sintomak hauek ziren, hartu apuntiak. Sukar altua, eztula, odol isuria, egarri handia, azal hemorragiek sortutako mantxa urdin edo beltzak eta buboi beltzak. Azken horiek bilakatu ziren izurriaren ikur. Besapeetan, izterretan edota lepoan ateratzen ziren eta sortzen zuten kiratsa nabarmena zen. Hortik erderetan erabilitako peste hori. Garai hartan medikuntza bere hastapenetan zegoen oraindik, eta ezin zen zientzia moduan ere definitu. Izurri beltzarekin hasi ziren entsegu akatsaren bidez metodo zientifikoa medikuntzan aplikatzen. Izurri beltzak 3 gaixotasun ezberdinetan evoluzionatu zezakeen. Izurri bubonikoa, izurri pneumonikoa eta izurri septisemikoa. Pokemon bat bezala! Biziraupen tasa oroar 20%koa besterik ez zela kalkulatu zuten. Zetaren bideak sekulako garrantzia izan zuen gaixotasunaren zabalkundean. Asia erdian arkakuso batek kozka egin eta lehen gizakia kutsatu ondoren, zetaren bideari jarraituz joan zen edatzen Mediterraneoan zehar. Halako batean, merkatari italiarrek Europaren bihotzera ekarri zuten arte. Gaixotasunaren indarra ulertzeko hemen duzu edatu beldurgarri bat. Genoako merkatariak izan ziren gaixotasuna Europara ekarri zutenak. Mediterraneoan zehar zabaldu zen orduan eta indartsuen kolpatu zuen dietako bat Florentzia izan zen. Bertan biztanleriaren 20%ak besterik ez zuen bizirautzea lortu. Mediterraneotik Europa osora zabaldu zen eta kontinente osoa kolpatu zuen, gaur egun Finlandia eta Islandia direnak izan ezik. Bitxia da, nola kutsatzen azkenak errusiarrak izan ziren, naiz eta gaixotasunaren jaioterritik gertuen beraiek egon. Arrazoia, Kiebeko printzerria eta Urrezko Horda Kanherriaren arteko muga izan zen. Zergatik, kristauentzat, debekatua zegoelako bertatik igarotzea eta pertsona mugimendurik egonez zenez, gaixotasunak ere ezin izan zuen muga hori gainditu. Europa osoan zehar itzulia egin ondoren, beste aldetik iritsi zitzaien gaixotasuna errusiarrei. Euskal Herrian zetaren bidearen faltan Doneiakue bidetik sartu zen izurri beltza, eta iparraldetik Gipuzkoako kostara sartu zen jarraian Bizkaia, Araba edo Nafarroara ere iristeko. Ikerlari batzuk hekatombe batez ari dira bere idatzietan, eta biztanleriaren 40% eraman zuela zehazten dute. Beste batzuen arabera, aldiz, Nafarroako erresuman 65% iritsi zen heriotza tasa izurriaren eraginez. Ezinbestekoak. Kaixo, Daniel naiz, eta hau da nire ezinbestekoa izurri beltzaren garaian PCR guztiak pasatzeko. Edo, hau. Hau da, FP5 gutxienez. Bai, hiruek eraginkortasun berbera zuten izurri beltza geratzeko. Garaiko medikuek defentsa moduan erabilitako kareta haiek dira izurriaren irudirik gogoangarriena, baina denborak eta zientziak nola ez, frogatu dute ez zutela inolako eraginkortasunik gaixotasunaren kutsadura ekideteko. Beraz, agian moko luzea ez da ezinbestekoa, baina aizu ze tokea ematen dion baten estilismoari ez da, hori bai dela ezinbestekoa. Izurri beltzak zeharka eta epe luzera bada ere, erdi aroaren amaiera ekarriko zuela esan genezake. Jaitsiera demografikoa dela eta landa lurrak eskuragarri geratu ziren eta soldatak igo. Teknologia zein merkataritzaren garapenak aurrera jarraitu eta erlijioa ere garai berrietaran moldatzen hasi zen. Esan liteke, garai honetan landatzen dela berpizkundearen eta protokapitalismoaren hazia. Aro modernoaren txandala. Eta ondoren zer, betikoa. Amerikaren konkista, feudalismoaren gainbera, mundu berriaren sorkuntza, mundu berriaren gainbera, 1984 liburua, 1984 urtea, Suitzako maisu txokolateroak, eta abar. Baina, berriro ere, pixka bat banindoan. Así que barkatu. Hementxe elkartuko gara, 2 aste barru. Bitartean, hor konpon, eta jan bonbon. Historia interpretazioetara zabalik dago, dakiguna denborarekin aldatu daiteke. Akademiak aurkikuntzak egin ahala moldatzen doa, akatsak egiten jarraituko dugu.